Apa, Joseba, hemen gauz, Estitxuta eta Gorka, Deustun, Bilbon, bordatxo jatetzen. Erakutsiko dizuego, zelan egiten dugu hemen. Bordatxo jatetzea, dauka historia luzea. Hau sortu zuen Mikel Zeberiok, horren dela 40 urte. Gu talde moduan, daramagu, ja, 20 urte luze. Proiektu hau, zen proiektu kulturala. Astronomia da zutabe bat, baina euskera, eta herria, da ingurua, gure herriko taldeekin bat egitea, eta herriekin bat egitea, zeren beste proiektuaren zutabe principalak. Lortzea Bilbo baten, lokal euskaldun bat, da, bueno, zerbitzu hori ematea. Horren dela, 2 urte, eman ziguten, bai euskalari saria, eta guretzat esan da, errekonozimento politena, ez? Bilbo, Deustu, inguru honetan, referenti euskalduna izatea, guretzat oso importantea izan zen. Gastronomiatik, zeretzen dugu baita, konzeptu berdina, ez? Ba, zaharretik berritu, aurkitzea Bilbon, betiko janaria, pizkak, adaptaute, koipe gutxiago jarri, baina aurkitzea betiko zaporeak, jabak, tripakisek, zek jendea lasaio egiten du lan, eta ez du behar inbestin dara, baina zaporiek, mantendu behar dugu. Bordatxon, geneukan, bi lerro fundamentala. Bata ziren pintxuak, barrako lana, bestea salakoa, menuak, eta antolatzea. Horrein atera dugu beste linea bat, kedira eramateko janarize baita. Eta gero baita egiten dugu katerin, luntz eta olakoak. Gaur probatuko dugu, precisamente, pintxo bat, kegero salara jundena, txupito bat. Tomateekin, gazta krema eta txangurroarekin. Hau izango dira osagaiak. Gazta irabiatua, tomate irabiatua, eta txangurroa. Erabiliko dugu baita koniaka pixka osatzeko txangurroa, olioa berakatza eta perexilekin baita gozatzeko, eta gero gainetik brillo pixka emateko eta laguntzeko, ez ne gainea gazta arintzeko, biguntzeko, eta gero gainetik apaintzeko eta pixka zaporea emateko berakatz germinatua. Habe, lehenengo gauza egingo duguna da, gazta ez ne gainearekin pixkat harindu, kremosuago gelditzeko. Gazta irabiatua, zapore oso neutro bat dauka, eta ez dio potentziak helduko. Eta gero, txangurro gozatuko dugu pixkat, brandiarekin eta olio berakatze eta perejilek. Pintxo sortu zen, pintxorak ustaldi baten. Eskatu ziguten komertzioelkartekoak egitea pintxo bat tomatearekin, Deustuko tomate famatu. Txangurro adibidez kasu honetan oso potentea da, oso betegarria da. Jaten baduzu txangurroa azetzen zaitu. Baskaria azetu behar zaitu onaino, ez onaino. Horregatik sartu genion tartien gazta. Gaztaren helburua da hori, bat egitea dana. Bale, egingo dugu bi tamainan. Bata kanape, luntz eta olako zerbitzutarako, eta bestea ja aperitibo tamainan. Tomatea jartzen dugu, gero gazta, ez gehiegi, eta bukatzeko txangurroa. Orain botako diogu, olio, berakatza eta perrezila. Eta apaintzeko eta gero zaporea emateko, berakatz germinatuak. Bueno, Joseba, hemen dago gure gaurko aperitiboa. Espero dugu zure gustuko izatea. Hemen, Gorka eta biok, bordatxo jatetxetik Deustun, agur bero bat!